urte oso arraro izan da, baina era berean niretzako oso positiboa. Azkeneko urteetan progresio bat eraman dut eta espero horrela ere jarraitzea. Eta pertsonalki jarritako helburu guztia lortu izan ditut eta batez ere oso pozik giroko 7. postuarekin. Txikitatik hori izan dela nire punturi forteena. Ez dut oso onik euki giroan, baina ez da txarrik ere eta regulartasun horrek eraman dit klasifikazio generalean 7. postua lortzea. Azkeneko urteetan beti puntu bat gora joan naiz eta espero hurrengo urteetan ere hala izatea. Egia esan mentalki ere uste ja prest nagoela progresio horrekin jarraitzeko eta gogotsu ere. Jakingo banu uste maila horretan egongo nintzatekela. Egia esan bai Euskal Herrian eta Espainia mailan ere gauzak hobetuz dihoaztela. Zuen laguntzari esker ere nire maila ikusi dugu azkeneko urteetan 2016tik aurrera zenolako pausoa eman deten eta hori zuen laguntzari esker izan da eta segurazki horrelako laguntzei esker gure maila hobetuz dihoala. Azkenen Tokioko Joku Olimpikoak izango ditut helburu bezala, aurten ere hala zen, baina gero azkenen pasadanarekin dena aldatu izan da. Eta espero dena ondo jutea eta hori izango litzateke hoberena. Beste motivazio eta inspirazio batzuk ere behar dira. Eta adibidez, hurrengo urtean taldekide bezala Amanda Spratt edo Lucy Kennedy Donostiko klasikoa irabazizula lehen urten. Horrelako taldekideak ukitzen niretzako sekulako motivazioa da eta horrek ere uste lagunduko ditela progresioarekin jarraitzeko.